beti reivindikatu izan dut eta beti duda izan dut zergatik helduon liburuetan ez den marrazkirik izaten. Zergatik kondenatua gaude behin helduta gero, horrelako adreilu batzuk irakurtzera eta ilustratzerik gabe gero. Eta berriz, beste erran bezala, liburu inglesetan eta hola, nola ateratzen dituzten liburu batzuk oso homologarra dira, oso serioa dira tola, irudiekin. Orduan, hori saiatu gara praktikatzen honekin, batetik da destilazio handi baten ondorioa izan da, Dortak aipatu duena, ikerketak egin ditugu, han-hemenka barreatuak, amekalekoetan diren datuak eta bildu ditugu, interpretazio personala eman diogu, ere, liburuari. Erran dugu ezkarela historialariak, eta ezkinen ere, lotuak, olako disiplina bati, gure ondorioak ere atera ditugu, eta gure loturak egin ditugu. Eta gero ere, hautsaizko iturritatik eta baita ere hartu ditugu, beste inun ez diren datu batzuk eman ditugu, eta gero ondorioak ere, haunitzetan dire berriak, edo batutan ez berriak, norbaitek aipatu, baina sekulan liburuetan agertu ez den informazio ere bada. Eta hori ere netako erronka polita izan da, eta nik uste liburuaren honetan dela. Bueno, pixkat igual aipatzekotan zen hori dago kitneri, zera politiko, ez agai hartako altala. Artista izineko politika, hori, zergatik. Vale, bueno, no esplikatzen dudan. Momentu jakin batean, Euskaldunak sortatu ziren bi imperioa ondiren artean, Karlomagnorena eta Mairuena, edo Damaskoko Kaliferritik eta menperatzen zuten hortan. Gu beti traban izan gara, beti traban gara oraindik ere, eta garai hartan Karlomagnok egiten zuen bere indarra, peninsulan gero eta gehiago sartzeko, bere marka egin zuen, nafartarrak uste izan zituen ere baita ere bere menean zirela, baina bestetik ere Peko imperioak egiten zuen berea, bere momentuan egin zuen inbasioa Poatierraino eta hola, eta gu beti erdian. Geopolitika, beti geopolitikaren ondorio bat izan da, azkenean Iruña egituratu dela erresuma gisa, hain zuzen ere, Kordobak eta Damaskok lagundurik, Karlomagnoren kontra. Horregako gatazka hor da, horregako gatazkan parte hartu zuen Euskaldunekin batera, herriberako muladiak, hori ziren banukasitarrak, musulmanak, eta gauza jakina da, Nafarroako erresuma sortu zela Kordobari esker eta Damaskori esker. Eta hori Europatik ez zuten soberangi eramaten. Gero gainera, mendetan barna, Nafarroako hasiera batean Iruñeko monarkiaren rola musulmanekin etzen erresuma kristau batetik esperatzen altzena nonbait. Nahi dut, Gaztela eta Aragon hasi zirelarik edatzen hegoaldera eta konkistatzen, hainbeste luz, hainbeste kilometro eta hala, Iruñeko erresumako mugak ez dira mugitu hamarkadetan. 70 urtetan ez da mugitu muga, ez da errekonkista espainolek errendikazutena ez da izan. Eta alta badire dokumentu batzuk, adibidez, momentu jakin batean, Nafarroako erregea, Antso Laugarrenak, tratatu bat dauka Zaragozako errege moroarekin, tarraten dio, nik ez dut atakatuko, horren Ike Karsosa horren trukean, hori baita ere, hori erran behar da, Nafarroa etzela eratu, baina bai, pakto bat izaten zela, nik ez dut atakatzen, zuek ordaintzen nauzue, pagatzen dira zuen. Eta horren ez hori bakarrik, Almuktadir izeneko errege horri, Antso Laugarrenak erraten zion, eta aragonesak atakatzen bazaitu, nik defendituko zaitu. Nafartarrak aterako dira aragonesen kontra. Horren, karo, horren aitzinean, zer egin zuten errege horrekin, Gaztelak eta Aragonek bultzaturik, Nafarroako nobleziaren parte handi batek ere nahi zuen errekonkista hori, uste zuten ondoko erresumak nola izan edatzen eta berasten, eta orduan magnizidio bat izan zen, Funes herrian Nafarroako erregea hil egin zuten, eta automatikoki Gaztelak okupatu zuen Egatik mendebaldera, eta Aragonek Egatik ekialdera. Eta Iruñeko erresuma, gelditu zen, konkistatua, ja 1100 hartan. Eta orduan hori da, Dortak kontatzen duena, errege aragonesek agintzen zuten Iruñeko erresuma. Ekialdeko partean, zen mendebaldeko partea, Gipuzkoa, banu igual, arbela bat, erratxago zen zuentzat ere bai segitzeko parraplaldi hau, baina Nafarroa
Bizkaia, Gipuzkoa, Araba eta La Rioxa gelditu ziren Gaztelaren menpe, eta Aragonen menpe berriz Nafarroa ekialdekoa. Iruña barne, Zaraitzu barne eta eskualde hori guztia. Orduan, momentu historiko hortan, aragonesek agintzen dute hemen. Ematen da, ordezkapen bat oso argia, esfera politiko, militar, eklesiastiko guztietan, nafartarrak botaiak izaten dira, eta berriz, boterean ematen dire aragonesak eta oksitanoak. Aragoiko erregeak, harreman handia baitu Oksitania guztiarekin, eta orduan momentu historiko hortan, hasten dira etortzen Kluniko abadiatik formatuak eta formateatuak diren ez bakarrik apezpikuak eta barra, baina militarrak ere bai. Apezpikuen artean gure sorpresa bat izan da, historialarik ez izanki, deskubritu egin dugu guk, liburuetan dago, baina Peire Andoka izeneko gizon bat, Vatikanoak ezarria izan zela, eta Aragoiko erregearen laguntzaz, egon zela inposatua Iruñeko apezpiku. Eta horren, lehenbiziko gauza egin zuela, Iruñeko katedraleko kabildo eta botere organo guzia kanporatu, eta ekarri Oksitaniako bere konfiantzazko jendea. Iruña oparitu egin zion katedraleari, eta mendetan hola izan da, Iruña izan da jaurerri eklesiastiko bat Vatikanoren kasik zuzenki eta gidatua. Eta horrendik ere merindadea kantoratu zilari, badire, horrendik ere gaur egun ondorioak Peire Andokak egin zituen barrabaskerien ondotikoak tala ez. Jende honek badakigu nola pensatzen zen orde dugu adibidez Ameripikoz bezalako romesak Euskal Herrian barna pasatzean ze pentsatzen zuen Euskaldunoi buruz. Zerriren hizkuntza genuela, zakurra sainga iduri genuela mintzatzean, jaten genuela denok plater beretik, jende zikina ginela, katxi beretik jaten genuela, gauza batzuk, oso mintzo modernoa ere bai ez egia ranta. Tarduan, ja pixka bukatze aldera zerarena, Peire Andokarena, eskutiz badago, oso adierazgarria garai hortako konkistari buruz, orai duri du 2011 ari garela hemengo begiez, neurri batean segurazki baiez. Baina irakurtzen baldin baduzue Peire Andoka Aragoiko erregeari idatzi zion eskutitza, eta holako zerbait erraten zion, edo bestean, hemen da. Errege aragonesa, erran bezala, aragonesak oso espansionistak dira, eta bultzadetara partitu aitzin, orduan Andokak erregari idatzi dio. Jakin beza, Deioko gaztelua, Deio, hortik Deierria, egintzena, Estellerrian, gaur egun, el Valle de Hierri, erraten dugu espainolez, Deierriaren usteltze batzen dakatzea, Deioko gaztelua berritu egin dudala berorrek eskatu bezala. Nafartar guztiak kanporatuak izan dira, eta haien ordez Frankoak instalatu ditut. Erabat fidelak diren 3 zaldunen manupean, zeintzuk ez baitira sekula gaztelutik ateratzen. 12. mendean, esfera militar, eklesiastiko, zibil guztietan, nafartarrak ari ziren ordezkatzen, Oksitano eta aragones. Garai hortan zepartzen da, edortak erran bezala, Doneiako bidea indartzen hasi da. Igual historialari batek lidake baimenduko konparaketa, baina Frankok delako Frente Norte erori zenean, hasi zen Europa guztian eta munduan publizitatea bidaltzen turismoa eginarazteko erranez. Bizitatu Espainia iparraldekoa, zen ja gure eskutan baita, eta ikusi orduan gorriek egin dituzten desmasiak, eta badire horri batzuk aluzinanteak agertakoa suribeltzean, eta horrean foto batzuk Gernika ez da gertzen, agertzen da Asturias, ez da gizertara, etorri ja baketua dugu lekua. Doneiako ebideak duen funtzioetako bat, da izuzen Karlomagnoren Europa kristau horrek baliatzen duela hortarako ere bai. Proiekzioa da Erromaren boterearena eta musulmanen kontrako baita ere beste autobia erraldoi bat. Eta, baldu naiz, baina... Geopolitika, kontatu batzen Big Bangetik gutxe gora, bera, bizkat gartxot non bizi den orain, esplikatzeko. Orduan, bukatuko, bai, azken gauza, oso grabea izan zena gara hartan, Doneiako bidearen inguruan,
hasten dire sortzen auzoak, San Zernin irinean, eta herriak, Garex, Lizarra, bueno, Estella, hori guztiak, ez? Herri eta burgoie populatzeko, Aragoiko erregeak ekarri zituen Okzitaneatik hainbeste eta hainbeste eta hainbeste jende, eta eman zien Jakako forua. Jakako forua zen, jende librea zarete, frankoak zarete, ez frantsesak zarete, frankoa libre zarete, eta dituze olako eskubideak. Eta nafartarrek, eta ametsetan ere itzituzten eskubideak. Eta gainera, Jakako foruan arabera, Lizarran eta Barretan, estipulatua da, nafartarrek ez dutela sartzerik izanen Burgo eta berri hauetan. Horrek sortuko zituen gero ondoko mendetan gerra handiak, Navarreriakoa adibidez, garai hartan nafartarrak ikusten du bere burua, inbaditua, kanporatua, guk joaten baldin batzea Izaltzura eta Izaltzuko plazan ikusten baldin baduzue Gartxoti egin dioten eskultura, hor plaka badago, eta hor erraten baituten nafartarra garai hartan zen, edo garai hartako demokraziak hiru bide eskaintzen zizkion. Edo ezitua, ez bazuen ezitu nahi, orduan aizatua, foramendik, eta eskitzen batzuen eizatua. Gartxot hori da, garai hartako konkista ikaragarri hartan, ez du jolas hortan jolastu nahi, beti botereak inposatzen dituen arau horietara ez du markurtu nahi, eta, azken hitzean errateko, nonbait, liburuarekin ere egina izan dugu pixat deskonkistarako bida liburua. Guk ez dugu botere militarrik, ekonomikoa ere oso eztabaidagarria, eta besterik gabe, norberaren burua pixat deskonkistatzen eta deskolonizatzen hasteko liburu bat dela. Hori da.